Grandola Vila Morena, terra da fraternidade. Laufer fake garai hain berezi hauetan, zeinen garrantzitsua efemerideak, memoria eta informazioaren lanketan norberak bere iritzia eraiki ahal izateko datu objektiboen gainean. Eta datu objektibo garrantzitsua da, Hego Euskal Herriari dagokionean, Iberiar penintsulan ez dagoela soilik Espainiar estatua. Portugal ere bada, eta gaurko unez, 1974ean, erregimen diktatoriala bertan bera bota zuten, eta gauerdian izan zen hori, doinu hauek hartuta gainera. Garai politiko ezberdinak, zenolako iskanbilak, eta aizue, zer gertatuko ote da Moncloan, horrek eragin zuzena dauka baita geurean ere, auzitegi konstituzionalak beste dan bateko bat, euskal konpetentziei eta Sánchezek zer egingo ote du astelenean, bien bitartean, kazetarik zer diote, Silvia? Os voy a contar cómo se monta un caso, porque ya que los periodistas estamos perdiendo la vergüenza, porque ya no podemos tragar el sapo del pseudoperiodismo que estamos viviendo y de las falsedades y los bulos, porque hay periodistas que no queremos estar en el mismo saco que aquellos que están mintiendo, les voy a contar lo que nos ha enseñado Estados Unidos. Ba, izuzen ere, estatu batuak aipatu ditu Silvia Intxaurrondo kazetari ezagunak, garai benetan bereziak eskuinaren oldaraldea eta sionismoaren genozidio larria. Mundua mugituta dabil, eta horren berri ere ekarriko dizuegu gaurkoan noski baietz, kolpez kolpe Antenatek. Atenas, teragoaz. Grandola Vila Morena, terra da fraternidade. O povo é quem mais ordena dentro de ti a cidade. Dentro de ti a cidade. O povo é quem mais ordena, terra da fraternidade, Grandola Vila Morena. Ikusten duzue lagunok historiak zeinen garrantzitsuak diren kapituluak guztien dizkigun, eta horiek berreskuratu, eta akaso gertatu zirela berreskuratzeare ez da ariketa, ez dakit, gutxi estekoa izaten. Gauzak honela, aktualitatea, berriz ere Madril aldera goaz, auzitegitatik azenolako saltza, eskuinaren oldarraldia, edonoren aurka jotzeko aukera, inolako frogak aurkeztu gabe. Euskal Herrian akaso ezaguna zeguna, baina titularrak, konstituzio auzitegiak beste dan bateko bat eman diola Euskal Konpetentzia sareari, eta bien bitartean, Sánchezen berririk ez dugula, gutun publikoa, astelen arte desagertu ote da? Muchas gracias, señora presidenta. Pues fíjese, voy a ser muy escueto. En un día como hoy, y después de las noticias que he conocido, a pesar de todo, sigo creyendo en la justicia de mi país. Emaztearen aurkako kereila zen hori hain zuzen ere, artxibatzea, eraki omen dute, baina manos limpias bezalako sasi elkargo batek alako eskuduntzak izatea, kezkarako arrazoi bada, ez dugu ahaztuko baina, eta lerroburuetan azaldu dizuegu, alako biraltasuna, ezurretan oinarritutako bide juridikoa, Euskal Herrian bada horren esperientziarik. Kazetariak ere asaldatzen hasiak dira, ez dakit berandu ote den, honezkero, badara matzagulako urte batzuk, akaso alako gezurren gainean oinarritutako aktualitate politikoa hornitzen?
Les voy a contar cómo se monta un caso, porque ya que los periodistas estamos perdiendo la vergüenza, porque ya no podemos tragar el sapo del pseudoperiodismo que estamos viviendo y de las falsedades y los bulos, porque hay periodistas que no queremos estar en el mismo saco que aquellos que están mintiendo, les voy a contar lo que nos ha enseñado Estados Unidos. Ez dugu aztuko Silvia Intxaurrondo, Espainiako irrati kate telebista publikoko kazetariak mehatxoak ere izan dituela. Tira, egoera berezia edozein kasutan, Sánchezen bikotearen aurkako ibilbide juridikoa da oraingoan, baina aurretik Katalunian egindakoa da, baita Pablo Iglesias edota Irene Montero dagokionean, eta nola ez baita Euskal Herrian ere. Ez dira baina, ordezkari politikoak halako ibilbide juridikoen baitan, pean izan direnak, baita kazetariak ere, eta halako gertakarien ostean, ikusten duzue, tartea probesteko aukerari ere ez diotela utzik egiten. Un juzgado de Madrid abre diligencias contra Begoña Gómez por tráfico de influencias. ¿En serio? Aski ikusia den sare sozialetako saioa duzue, hau milaka eta milaka ikustaldi, eta besteak beste, auzitara eramandako kazetaria ere, nolabait, sututa baino, gertakizun hauek balioan jartzen, donor gerta daitekelako alako egoraren erdigunean. La denuncia ha sido presentada por el pseudosindicato Manos Limpias. ¡Ajá! Eta esango duzue, bai, Euskal Herrian ezaguna, bai, makroauziak, bestelako edozein auzi soil, badirudi, diru publikotik edaten duten hainbat elkargok badutela lako ohitura bide juridikoari errazeltzeko. No se puede negar que es solo por llamar a tu organización ultraderechista y ultracatólica Manos Limpias, ya hay que tener arrojo. Eta izenak berak, definizioak berak, jardunak berak, marrazki bizidunak asalatzera ere heldu dira. Zer gehiago? Esta especie de club de las pajas está dirigido por Miguel Berner, que fue condenado a 4 años de prisión por un delito continuado de extorsión y otro de estafa. Bien. Eta estafa delituak, mehatxuenak, hauek dira, serie honetako protagonista bakarrak? Así que ya sabéis, que tenéis por ahí 3.000 eurillos. Pues podéis entreteneros colapsando aún más la justicia, aportando como prueba. Frogak zeintzuk dira, frogak, bai hori ere jakineko genuke. Y si tienes suerte y presentas la denuncia en el juzgado adecuado, justo cuando esté el juez, que tú sabes que te va a hacer caso... Hau ez dioguk, hau Serri Irratikateak dio, argi. En este caso, Juan Carlos Peinado, otro protagonista de esta serie, Juzgar en tiempos revueltos. Pues mira tú, sí que al final esta gente, otra cosa no, pero de denuncias falsas saben un rato. Ba, ikusten duzue, ez dela girori falta, sare sozialetan ere harako zer nolako giroa dagoen, jarraipen emango diogu, zalantzari gabe, ziur gaude, sorpresarik ez dela faltako, akaso Sánchezek dimisio aurkezteko asmoa du, edota hauteskundak berriz deitzeko, konfiantza mozio bat, lehertkeria izan da auzi hau, lehenagotik datorren kontua da, jakimina handia dugu, eta badirudi oraindik ere ordu batzuk itxaron beharko ditugula, baina honek akaso hauteskunde usaina izan dezakena. Atzera egingo dugu, atarikora eta memoriaren berrikuspena, Espainiar estatuak eta Portugalek azken hamarkadatan egindako ibilbideak eragin zuzena ere baduelako Euskal Herrian. En cada esquina un amigo, en cada rostro igualdade, Grândola Vila Morena, terra da fraternidade, terra da fraternidade, Grândola Vila Morena, em cada rosto igualdade, o povo é quem mais ordena. À sombra de uma azinheira que já não sabia a idade, jurei ter por companheira Grândola a tua vontade, Grândola a
tua vontade. Jurei ter por companheira a sombra de uma azinheira que já não sabia a idade. Eta analisiaren tartea zabaltzeko, Maialen, ez zaitez beldurtu, aktualitate politikoaz hitz egiteko asmoa daukagulako. Ez dakit hitz egiteko, ikusteko aukera izan ote zenuen zera, Printzesa Ezkongaia filmea, akaso zuretzako zaharkitua, ezta? Komikado da, ez dut gure. Bagenekien. Eta trampan erori gabe noski baiet, gure garaikoa da, zaharragoak garenen garaikoa. Ziur, bat baina gehiagok ezagutuko zenutela personaia hau, baina ez dizuego aurreratuko. Guzti hau, ekarri dugun aldako ikutu zinematografiko amateko Madrilen zegiro dauen Feijóok ezpata atera, Sánchezi tuxe egin nahi horretan zein aterako ote da garaile. Eta azken momentuan, badirudi zaurituta zegoen hori errautxetatik berpiztuko dela, baina zein ote da Sánchezen zioa? Hola, me llamo Íñigo Montoya. Tú mataste a mi padre. Prepárate a morir. Eta esango duzue, nor zen Íñigo Montoya, dira, ez gara asko luzatuko, lankidei eskatuko diogu mesedez, azken Íñigo Montoya jartzeko. Hola, me llamo Íñigo Montoya. Tú mataste a mi padre. Prepárate a morir. ¡Ya basta de decir eso! Eta alaxe, Maialen Ferreira, Gabon berriz ere. Íñigo Montoyak luze iraun zuen mendeku hartzeko, ez dakigu kasu honetan honezkero zein den Sánchez zein Feijóo, baina zer gertatuko da datozen orduotan? Kinielak bola kristalezkoa aterata, hauteskunde giroan berriz ere murgiltzen ari gara, mesedez eta favorez, hau benetan ari zaigu gertatzen, apirilaren 21 oraindik ere kudeatzen ari garen honetan, beste hauteskunde ziklo bat, dimisioei emateko gai izango ote da Sánchez, ala, akaso, konfiantza mozio batekin aski izan dezake, kereila edota auzibide artxibatuta dagoela jakinda. Oso zaila da jakitzea, ez, azkenean bastakigu zelan heldu gare onaino, ez, zer gertatu da eta zergaitik, zuek ondo azaldu dezuten moduan, ez, Manos Limpiasek, saiatu da, badakigu ultraeskuin talde bat direla, ez, eta bere liderra estafa eta extorsio delitutan murgilduta egon dala, ez, baina badakigu azkenean, saiatu direla, Sánchezet emaztea Begoña Gomezen aurka, indiziorik gabe kasu bat zabaltzen, ez? Eta azkenean fiskaliak artxibatu dau, baina badirudi ez, honek piztu dauela Sánchezen nekea eta limite batera heldu dala, ez? Eta egun hauek hartu behar ditu dana erreflexionatzeko, batzuek, kazetari batzuek aitortu dute, ez, bere naia dimititzea dela, baina, oraindik ez dakigu, ez, zer gertatuko den, oraindik ez dago, ez dago argi eta ikusiko dugu, ez, eraso politikoak eta pertsonalak bain eta berriro pairatzen dituzte ordezkari politiko asko, zuek esan da ez duten moduan, ez, Euskal Herrian hori orain dela askotik datorrela, ez, baina Madrilen hainbeste eraso eta presidente baten aurka izatea, azkenean bazte dut berabe bai, koteraino dagoela, eta ez dokola gogorik jarraitzeko, azkenean badakigu, eta Silvia Intxaurrondok ondo esplikatu du zelan sortzen dan bulo bat, eta zelan buloa hori epaitegietara heltzen da, eta da, ultraeskuineko talde askok, medio asko kontrolatzen dituzte, pseudo periodista horiek kontrolpean dituzte, eta azkenean eskudatzen dira, medio horiek publikatzen duten informazio ez kontrastatutan, ez?
eta horrela sortu da kasu hau, ez da izan lehena, eta tamalez, uste dut ez dela izango askena, eta hori salatu behar dugu benetan kazetario gareno. Hor interesgarria da zuzen ere, Silvia Intxaurrondo aipatu duzu, atarikoan aurrera pentso bat sartu arren, nahi duenak, sare sozialetan klikatu besterik ez du, eta azalpen osoa ere bertan izango du, nola Intxaurrondo andereak azaldu duen, besteak beste, finantzatutako eskuineko hedabide edo behintzat erakunde komunikatzaileak ari direla alako informazioak egiazkotzat jotzen, eta hain zuzen ere, iturri horiek baliatzen dituztela, ibilbide juridiko hasteko froga gisa. Kezkatzeko, larritzeko kontua bada, zoritxarrez baina, Euskal Herrian, Katalunian, ezkerreko bestein bat ordezkarik, baita Pablo Iglesias edo Irene Monterok berak ere, euren azaletan pairatutakoa, ezta? Bai, hori da, ez? Baina behar bada, PSOEko lider bati eta Pedro Sánchez presidente dan bati gertatzen baldin bazaio, horieko gehiago sortzen da, establishment edo horren barruan gertatzen baldin bada ere, eta ez bakarrik Ezker Abertzaleko kide batzuei edo Podemoseko kide batzuei, presidente bati gertatzen baldin bada, judizial edo epaileen artean ere badaude asko horren aurka, ez? Eta hor dago gako bat, ze noraino heldu daitezke eraso hauek, ez? Azkenean, establishment edo gobernu baten buru baten aurka eta PSOEren alderdi baten aurka gertatzen baldin bada, ikusten da, ez? Buloak eta edonori gertatu daitezkela, ez? Eta baita berdin da Pedro Sánchez izan edo PSOEko izan, ze zuri bai gerta daiteke, ez? Eta azkenean hori da salatzekoa, ze buloak sortzen dituzten hainbat komunikabidek ordaz, eta sare sozialetan indarra asko dute. Eta, edonori gerta dakioke, olako eraso bat, eta horren aurrean zer egin. Maialen, hitza hartuko dizute. Adibidetxo bat ekarriko dizugu, dakizu hemen egatza eta piperra beharrezko ditugula. Bolo-bolo dabilen adibidea duzu hau. Los militantes de Bildu festejaron sus resultados electorales con la expresión JK, pero ¿sabe realmente lo que significa? Eta zer da JK-ren esan nahia hau? Ikaragarria, aipatuko dizkizu ondoren zenolako erantzunak irakurri ahal izan ditugun sareetan. Las JK son unas granadas diseñadas y desarrolladas por la banda terrorista ETA en los años 1987 y 1988. Ikusten duzu eta segitzen du, nahi izan ezkero, Sutagar taldeara aipatzen dute. Hau ez da inondik inora kazetaritza, akaso hori egiten diarduna kazetari izan daiteke, baina ez da kazetari jardun bat inondik inora gezurretan oinarritua, baina zeinen arriskutsua hau jaso dezakenak, Euskararen bererik ez daukanak, Euskal Herria ezagutzen ez duenak. Maialen, tarte bat daukazu, analisiko erantzun hori pentsatzeko, ze irudi batzuk badauzkagu sare sozialetako erantzunei dagozkienak. Irakurri dugu, hau euskadi.eusen sartuta, azalpen zehatza agari dela, esan nahi zein duen, euskaltzaindian, eta nahi izan ezkero beste akademia ezberdinetan. Edo nola ere, ikusi du gainera jende ezaguna, esprai erabiltzaileak esate baterako alaxe zioen, eta orduan Parabellum pistolei buruz ea zerrolako erreportaia egin zezaketen, baina gustatu zaizkigunak beste batzuk izan dira, Santo Tomas eguneko txorixo eta txistorra postuari zegokiona, edota babarrunak izeneko misil mota ere egon badagoela, ikusten dituzu irudiotan. Redakzioan entzun diot baten bati, babarrunak misiltzat hartzeare izan daiteke kontu objektibo bat, baina hori ere utziko dugu alde batera. Gustatu zaigu, Molotov kokteleko batxilergoan ikasten dugu nola egin Benito Lertxundiak. Txiste txar mordo bat ikusi ditugu, baina gustatu zaigu bukaeran baten batek izaten zuela eskerrak atletikeko ereserkia ez diren hasi aztertzen, ze hori zer esan nahi ote du horrek, argi dagoena da, Euskarak askorako ematen duela eta alako txiste txarretarako ere bai. Apa!
Eta ikusten duzu, Olako, Euskararekin lotutako zenbat kontu eta kontu ditugun. Bueltatuko gara, Maialen, Arnaldo Otegik duela ez asko hauxe aipatzen zuen. Orain asko hitz egiten da Loferretaz, Kataluniari buruz aipamena egiten denean, baina gu bergoratu nahi dugu ilegalizazio estrategia oso bat egon dela herri honetan, hainbat eta hainbat kide kaltetu duena, hainbat eta hainbat sumario sortu zituna, eta gauza guzti horiek Lofer kasu bat izan dira. Ze egoera berezia, zoritxarrez esperientzia badagoela, baina kontu hauek kasi eguneroko bilakatu daitezkeela, eta eskuinari dagokionean egun honetan gobernuan den, Moncloan den, koalizioaren aurkako erasokortasuna honezkero gora eta gora ari dela. Kezkatzeko kontua, Ameriketan beste hainbat tokitan ikusi izan ditugun aurrekariak ikusita, gauza ere haratago joan daitekeela. Baten batek kritika egin dio Eneko Anduezari, epel xamar ikusi ez ote duen, besteak beste Eusko Alderdi Jeltzalearekin, eta beharrezko izan da Alderdi Popularraren babesarekin, Gasteizko exekutiboan sartzeko irriketan egoteagatik, nola ikusten duzu hau? Azkenean badakigu, barre egiten dugu, adibidez, olako bideoak eta olako komunikabideak entzuten ditugunean, Euskal Herritik. Baina ezin dugu ahaztu azkenean, botere horiek gero eta indartsuagoak direla. Eta Espainia mailan eta beste toki batzutako jendea hori ikustean eta hortaz informazioa jasotzean, hori sinestea oso erraza da, ez? Eta azkenean badakigu zein ezberdin dira alde batetik Madrileko jentea, ez? Eta Euskal Herrikoa, ez? Eta Eneko Anduezari buruz hitz egiten duzu, baina nik uste dut azkenean Eneko Anduezak Euskal Herrira etorri behar da eta benetan pentsatu zer motatako politikak jardun nahi dituen, ez? Azkenean bera askotan esaten du EH Bilduren aurka dagoela eta ez duela EH Bilduren politikak babesten eta inoiz ez duela EH Bilduko gobernu, udal edo inongo boterea babestuko, ez? Baina badakigu behar bada hori ez egitea Euskal Herritik oso urrun egotea izango dela, ez? Azkenean badakigu hemen zen nolako babesa izan dugun EH Bilduk azkenengo hauteskundeetan, ez? Eta horrek zer eragiten du, alde batetik Madriletik eta Espainia mailatik gehiago urruntzea, ze azkenean Madrilen eskumak eta ultraeskuinak geroz eta botere handiagoa dauko eta okei diario eta komunikabide horiek geroz eta bisita eta entzunle eta ikusentzure gehiago ditu eta beste aldean egia da Euskaldin edo Euskal Herrian isla baten moduan gaudela, ez? Eta horregatik bulo horiek ez dira guregana sartzen, badakigulako eta oinala urte asko gure aurka egin dituztelako bulo horiek, baina egia da Espainia mailan, ez? Bai gizartean eta bai politikarien artean asko jasotzen dituztela eta bereganatzen dituzte, ez? Eta hori oso larria da. Eta azkenean badakigu guretzat barregura eragiten diguten bideoak edo memeak ondo daude, ze azkenean normala da barre egitea, baina nik begiratuko nioke larritasun puntu batekin, ez? Azkenean geroz eta gehiago zabaltzen ari dira eta geroz eta larriagoak dira. Eta larritasun puntua zari garela denbora gainera etorri zegulako, zenbat eta zenbat izango ziren egoera honetan beste larridura batekin, Fermin Muruzaren sarrera ditxosozko bat lortu nahi eta ezin zu izan zara horietako bat, ala ez dakit tensio emozional horretaz ihes egitea lortu duzu? Ez saiatu besta, baina nire artean nire inguruan saiatu dira eta ez dute lortu, ez? Eta azkenean hori pasetan da olako ekitaldi batzukin. Eskatzen dudana da orain ez ikustea, ez, hainbat zareetan eta hainbat portaletan sarrerak bersaltzen askoz be garestiago. Azkenean bada asko horrelako ekitaldiak aprobetxatzen dituztela espekulatzeko, ez? Eta espero dut nahi duen guztiak sarrera bat lortu izatea edo bestela beste kontzertu gehiago egiteko.
Bai, 2025an zerbait egiteko asmoa omen du Ferminek. Donolare, akaso, kontzertu sorpresa bat egitean nahikoa zuen eta horrekin denak pozik. Maialen Ferreira, mila esker analisiaren tarte honetan geurean izategatik. Segiko dugu, datorren astea ere ederki datorkigu, mugitu datorkigu, eta aktualitateak jarraipena beharko du. Eskerrik asko, Gabon pasa. Eskerrik asko, Gabon zuei. Eta dantzan mundua Palestinarekin elkartasunez genozio geldiarazteko eskatuz Ameriketako Estatu Batuetan konplize dela jakitun ikasleak mugitu eta mugitu, eta zigorrak ere bai, Kolumbiako Unibertsitatean esate baterako telematikoki izango dituzte klaseak kursoa bukatu bitarte, dirua jartzen duenak jartzeari utzi diolako. Eta gauzak honela Palestinan badirudi, badatorrela oraindik ere azken oldarraldi bat, izugarrikeriak mugarik ez duela izango, eta dagoeneko hildakoen kopuruak gora eta gora egingo duela azenolako hondamendiak, giza hondamendiak bertan dutena. If a body cannot be identified or isn't collected by family, they're rewrapped in clean sheets and buried again in unmarked graves. Moya Yed found his mother yesterday. It took him time to recognize what was left of her. He's back again today, still looking for his sister, father and cousin. Solve this issue with the world. Solve it with the Israelis. We want a solution. We want to rest. There's no life. It's all for nothing. I feel sad, lonely, alone in the world. Euskal Herria izanagatik Anitxaso gazigeza Inoiz presorik ez izatea Hori zenuen ametsa Mariskadetan argitu asmoz Gure egoera beltza. Eta emakumei dagokien tokia memorian, historian eta baita Euskal Herrian ere. Eta Wikipedian gaur ikusiko duzuen izena, abizenak ere zeuzkan, eta Andresa Portugalen eguna gaur izanik bera ere ekarri dugu gogoran. Bagoaz, baina oroitzapen eder honekin ez baitugu ahaztuko, Gerra Zibilaren ostean adorez beteta zenbat eta zenbat emakumeek aurrera zuten egunerokoa, eta tartean arreia garbitu eta merkatuan saltzen zuten emakumeena. Azkena izan zen Andresa, 70 urtez aritu zen horretan, eta bere lekukoak hortxe segitzen du Donostiako Aldezarreko bretxan. Guagoaz bihar bueltan asteburuan kolpez kolpe berezia, lantalde osoa geurean, eta gomidatu berezi, Errobi Tarrak. Gaun pasa, Gure hitzak esan berriz esan, ez daitezela astu, ez daitezela